Eta gaurkoan musika jaialdi erraldoi baten inguruko elkarrizketa izanen dugu, Atortxu Rock 20. edizioa urten ospatuko da uztailean, Lakuntzan 2. aldiz. Antolakuntzako kide batekin egoteko aukera dugu gaurkoan, Aitor Agirrezabal, arratsaldean eta ongietorri. Arratsaldean bai. Bueno, konta iguzu zer moduz daramazue prestakuntza? Bueno, daramagu ez, hilabeteak dira honekin hasi ginela eta egia esan ongi indarrez ekin genuen, guk ikusi genuen kriston erronka zela, oso erronka handia, baina aldi berean egin beharrekoa ere, eta ongi, hasi ginen, gero eta jende gehiago batzen ari da, ere hori azpimarratu beharra dago, ez, gero eta jende gehiago gaudela lanean, herriak erantzun egin duela ere guk zabaldutako deio horri, ez, zergatik hau egin behar dugun denon artean. Eta, bueno, lan asko da, lan handia da, erronka oso handia da, baina, bueno, aurrera goaz, jendeari da txandetara puntatzen, jendeari da sarrerak erosten, jendeari da lantaldeetan sartzen, beraz, esan dezakegu, goazela eta pozik goazela aurrera gaina. Gainera, bidea pixka eta aurreratuta zeneukaten, ez? 2. aldiz antolatzerak orduan herri berdinean, agian aurretik egindako bideak balio dizue. Hori da, Atortxu 10 egin zen Lakuntzan, eta guk duela urte bete kasi egin genuen asanblada handi bat, erabakitzeko Atortxu 20 formatu handi honetan egin behartzen edo ez, eta egitekotan non egin behartzen. Erabakitzen bai, egin beharrezkoa zela Atortxu 20 egitea, eta guztion egongo ginen 60 pertsona eta guztion lehen aukera izan zen Lakuntza. Zergatik, Atortxu 10ko esperientzia oso ona izan zelako, orduan ere herriak erantzun egin zuelako, errestasunak emanez, lanetara puntatuz, errestasun guztiak eskainiz, eta orduan erabaki genuen berriz ere Lakuntzara joatea. Ordutik hasi gara lanean herrian bertan, eta esanako, lursaiak ere batzuk errepikatuko dira, ezagutzen ditugu tokiak, non egin daitezken gauza batzuk, 10ean zertan egin zen huts ere, esperientzia horrek ere laguntzen duz zer ez duzten errepikatu behar jakiteko. Eta alde horretatik oso pozik ere Lakuntzako herriarekin ere eskerrak eman behar zaizkio. Eta han egin genuen ere egin ditugu asanblada batzuk, ikusi dugu nola bai jende gaztea, bai jende helduago ari den lantaldeetan sartzen, animatuta dago herria ere holako jaialdi erraldoi bat hartzeko, eta horregatik ere gu oso eskertuta gaude. 20. edizioa eginen duzue 2017. urte honetan, noiz sortu zen Atortxu eta zergatik sortu zen? Atortxu sortu zen 1989an, ni ez nengoen orduan, baina sortu zuten musika gustoko zuten lagun talde batek eta euskal preso politiko ieslari eta deportatuei elkartasuna adierazi nahi zioten lagun talde batek. Zergatik beharrezkoa ikusi zutelako. Orduan euskal preso politiko ieslari eta deportatu ugari zeuden, hauen egoera oso larria zen, eta ikusi zuten musikaren bitartez zerbait egin zezaketela. Agian ordura arte zegoen halako jaialdirik zeinetan iritsi zintezkeen jendearen gana edo partekatu zenezaken elkartasun mezu hori musikaren bitartez edo musika jaialdi baten bitartez, eta erabaki zuten zerbait egin bertzela. Jaio zen 1989an, ez zen jaio epe luzerako proiektu baten moduan, baizik eta izan zen elkartasun kontzertu bat, oso ondo atera zen, lehendabiziko urtean gainera hemen Berriozarren izan zen, saldu zituzten sarrera guztiak, jendeak erantzun egin zuen, eta orduan hurrengo urtean erabaki ez zuten jarraitzea. Eta gaude 18 urte eta 20 edizio beranduago, beste formatu batean, handiagoa, Atortxurrokek lortu den oihartzuna ere handiagoa da, baina funtsean helburu berdinekin. Zein dira gaur egungo helburu nagusiak? Argi eta garbi Atortxurroken helburuak bi dira. Jaio ziren helburu berdinekin mantentzen da gaur egun. Alde batetik, argi esateko, elkartasun ekonomiko hori, hau da, dispertsioa pairatzen dutenei elkartasuna adieraztea, astero oraindik 340 preso daude Espainiar eta Frantzia estatutako espetxetan dispertsatuta, eta haien senideek astebururo egin behar dituzte 100 milaka kilometro,
40 minutuko bisitatxo bat egiteko, horrek kriston gastu ekonomikoa suposatzen du, aparte gastu fisikoa, aparte errepideak suposatzen dituen arriskuak, eta guk elkartasun jaialdi honen bitartez, senidei gure laguntza ekonomiko bat ematea, alden neurrian behintzat, eta bestetik dispertsioaren eta euskal preso politikoen eskubideen bozgoragailu izatea, ez? Pixka bat salaketa horri zabalpen handi bat ematea, eta uste dugu geroz eta gehiago lortzen ari garela. Lehen iristen ez ginen foro batzuetara, musikaren bitartez ere aldarrikapen hori zabaltzea da. Ikusi dugu ere azkenengo asteetan Euskal Herrian hainbat gertara eman direla, gatazka politikoak ere bide bat badaramala azkenengo urteetan, eta aldiz presoen gaia guk nahiko genukeena, baina askoz geldoago doala. Eta horretik gure aldarrikapena da hau ere behingoz eta betiko konpondu behar dugula, eta horregatik ere gure apustua Atortxu Hogei inoiz baino handiagoa izatea. Behingoz talden mailarik handienean bozgoragailu izatea aldarrikapen honena eta behingoz denon artean lortzen dugun gai honekin amaitzea. Lakuntzan izanen da bigarren aldiz, milaka pertsona gerturatuko dira herri nahiko txiki batera, ez? Nola bizitzen da hau dena? Zeren, oso antolakuntza handia behar da horrelako herri txiki batean hainbeste jende sartzeko, ez? Lehen aipatu dut, lakuntzako herriaren erantzuna, eta nik uste hori azpimarratzeko dela. Nola herri txiki batek, nahiz eta jakin, 1000 pertsona etorriko direla, eta horrek suposatzen aldituela hainbat arazo, hainbat zarata, bizilagunengan, erantzun egin duen berriz ere, hasiera-hasieratik ez da inongo kexarik eduki, eta horrek suposatuko du kriston azpiegiturak egin beharko direla herrian, horiek hartzeko, akanpaleku handi bat, kontzertugune ere oso handia izango dela. Eta hamarrean ikusi genuen lakuntza bazela gai hori hartzeko, eta orain orduan ikasitakoarekin gauza batzuk hobetuz, uste dugu lakuntzako herriak profil perfektu ematen zuela olako jaialdi bat hartzeko. Jende asko behar duzue, hau dena antolatu alizateko? Bai. Guk hasiera-hasieratik azpimarratu dugu ideia bat. Guk beharra ikusi dugula hau antolatzeko, ezinbestekoa ikusten dugula Atortxu Hogei antolatzea, lehen aipatu dituan arrazoiengatik, presoen gaia behingoz konpontzeko, baina guk bakarrik ezin dugu egin. Hau urteroko atortxurrok, neguan egiten den atortxurrok auzolanaren bitartez ateratzen da aurrera, sekulako auzolanerak ustaldea izaten da, normale 600-700 pertsona inguru aritzen dira auzolanean, eta hemen ari gara zenbaki horian bideran gutxi gora bera biderkatzen. Ez dugu oraindik zenbaki zehatza, baina 6.000-7.000 pertsona ariko gara lanean, hilabete guzti hauetan, aurreko asteetan, egun horietan bertan, eta gero garbiketan desmuntaian ere jendea beharko da. Horretarako ari gara Euskal Herri guztira zabaltzen deia, ari da Euskal Herri guztitik jende apuntatzen, eta ez bakarrik Euskal Herritik, hori ere azpimarratu beharra dago, jaso ditugu txanda egiteko eskaerak, edo jende apuntatu da herrialde katalanetatik, aurrekoan apuntatu zen Pontebederako lagun bat, Madrildik ere baten bat apuntatzen ari da. Mundu guztiak ikusi du eta uste dugu ere jendeak hori hartu duela, Atortxurrok guk hartu dugu erronka, guk antolatu behar dugu, baina hau denon artean egin behar dugu, eta denon artean egiten ez baldin badugu ezinezkoa da. Oso montaje handia da, auzolanez sekulako gauzak egin dira Euskal Herrian, baina hau beste bat eta auzolanik ez baldin badago ezinezkoa da. Azpiegituren aldetik nola antolatu behar duztu hau dena herrian? Egongo dira gune desberdinak. Egongo da alde batetik kontzertu gune nagusia egongo dela pixkat herriaren kanpoaldean, norbaitek hori Atortxu 10 gogoratzen baldin badu, Atortxu 10 egontzen jendeak gogoratuko du non egontzen kontzertu gune nagusia, hori errepikatu egingo da, beste formatu batean, eszenatoki gehiago sartuko ditugu bertan, baina lekua izango da bera. Ondoan edukiko dugu kanpin bat, akanpaleku bat, zeinetan espero dugun mundu guztia sartu ahal izatea.
eta ondoan aurrekoan Atortxo Amar pixkat daukagu, ez? Hor adibidea, Atortxo Amarrean bigarren kontzertu gunea zena, hor zerbitzu gune bat kokatuko dugu, pixkat jendea lasaiago egoteko, akanpaleku batek behar dituen zerbitzu guztiekin. Eta gero herrian ere, herriari ere indar gehiago emango diogu. Atortxu Amarrean pixka bat herriak eukizuen kexa edo eskaeretako bat izan zen egitarau aldetik herria pixka bat flojoago edatzen zela, egitarau guztia zegoela zentratua kontzertu gune handian, eta kasu honetan ere joko dugu pixka bat gehiago herrira. Kontzertu berezienetako batzuk herrian egongo dira, egitarau politiko bat ere herrian egongo da, egun guztian zehar ere musika, bertan egongo da ere jateko, edateko, hau da. Herriari ere indar bat eman nahi diogu, eta modu batez ere herriak guri eskaini digun guzti hori modu batean ere itzultzeko eta eskertzeko. Aipatu diazulen 85 talde inguru, ez? Izanen direla. Ditugu 84 daude baieztatuta, eta geratuko da Lakuntzako udalak antolatu duen maketa lehiaketako irabazlea. Maketa lehiaketako irabazle horrek ere joko du Atortxun, oraindik ez dakigu, zein izango den, eta beraz, 85 talde, uste dugu 86 orduko jaialdi batean, 85 talde, horregatik eta bide horretan ez, pixkat lehen esan duguna, Euskal Herriak ezagutu duen elkartasun jaialdirik handiena antolatzea da gure helburua, eta bide horretan, 85 talde, saiatu gara Euskal Herriko talde gehienak ekartzen, asko ere deitu gintuzten parte hartzeko, ezin izan ditugu denak hartu, horiei ere eskerrak eman behar zaizkie. Ikusi dugu pixka denetari, lehen aipatu dugu txandatara nola apuntatzen ari jendea, baina taldeen inguruan gauza bera esan dezakegu. Ikusi dugu taldeek ere bat egin dutela gure mezuarekin, parte hartu nahi dutela jaialdi honetan, eta hori da, ez? Denon artean egiten dugu Atortxu, antolakuntzakoek, txandara apuntatzen direnek, sarrera erosten dutenek, eta baita taldeek ere. Eta hola, benetan denon artean ematen dugun aurrera pauso bat. Gainera hori lortu duzu ez, adibidez normalean ez dauden talde askok ere bat egitea honekin, ez? Eta eszenatokietan ikusten ez ditugunak berriz ere ikusi ahalko direla. Hori, hau pentsatu genuen, hau antolatzen hasi ginenean, gure ideia zen beti esatea historikoa, baina historikoa oso hitz errepikatua, horren guk erabili duguna da bakarra, ez? Hau bakarra izan dadila, errepika ezina izan dadila, eta bide horretan, zer esan genuen, zegin dezakegu, Euskal Herriko talde gehienak deitu edo guztiak deitu eta ea denak ekartzen alditugun, eta ja eszenatoki gainean ikusten ez ditugun taldeak ere ea biltzen alditugun. Askoren gana jo dugu eta batzuk biltzea lortu ditugu. Hor daukagu Kerobia, hor daukagu Deskontrol, daukagu Bizardunak, 1 kilo, gero herrialde katalanetatik ere Inadaptats etorriko da. Nik uste talde horiek ere beste puntu berezi bat ematen diotela jaialdiari eta hori ez, guk eskaini nahi dugu beti. Saiatzen gara urtero zerbait ona eskaintzen, baina kasu honetan zerbait berezia eta errepika ezina eskaintzea zen gure helburua, benetan mahai gainean kolpe bat emateko dispertsioaren gai hau betiko konpontzeko. Eta zentzu horretan ere oso eskertuta gaude, zen ulertzen dugu edozein, talde guztiei gaude eskertuta, baina bereziki ulertzen dugu zaila dela zuk jotzeari utzi dozunean, berriro elkartzea, berriro entxegutan astea, eta... Bar duzula esfortzu estra bat. Hori da, talde hauek esfortzu berezi bat egin dute, eta esfortzu berezi bat kontzertu bakar bat jotzeko, eta hori Atortxun izango da, beraz. Osongi. Horretaz gain ere Euskal Herri osotik zabiltzate aurkezpenak egiten, asteburu, ez? Lakuntzan hasi zenuten, ez? Duela 2 aste Lakuntzan hasi ginen, eta hor pixkat aurkeztu genuen guztira 16 kontzertu egingo ditugu Euskal Herrian, eta baita nazioartean ere. Hasi ginen Lakuntzan, iragan ostiralean egon ginen Berlinen, atzo igandean egon ginen Gernikan, eta... Festa egun hauekin ez pixkat jate egiten dira egutegia pixkat aldatuta daramagu. Eta hemendik hurrengo asteburuan egongo gara Gasteiz, Senperen eta Elorrion, eta gero geratuko zaizkigu oraindik ere Iruña, Donapaleu,
bagoaz Madrilera ere, bagoaz Bartzelonara, bagoaz Parisera, egongo gara Bilbon ere, Elorrion, eta baten bat igual azten dut hortik, baina pixkat bai, Euskal Herriko zonalde guztiak kubritu nahi ditugu, eta gero baita ere, nazioartean Madrid eta Paris ikusten genuen beharrezkoa zela gure aldarrikapena eramatea. Herrialde katalanetatik beti ere jaso dugun elkartasuna kristona da, Atortxura etortzen den jende asko ere handik dator, eta Berlinekoa ere aukera polita sortatu zitzaigun, eta iruditu zitzaigun ere aukera hona zela ere nazioarte mailan zabaltzeko. Osongi, sarrerak oraindik erosteko aukera badago, ez? Oraindik bai. Ikusi dugu azkenengo urtetan Atortxurroken amaitu egin direla sarrerak aldez aurretik, jendeak arazoak izan dituela lortzeko, eta hau antolatzen hasi ginenean, guk uste genuen ez zela inongo arazorik egongo, zerbait asko handiagoa delako, jende askoz gehiagorentzako, baina esan beharra dago jendearen erantzuna izugarria izaten ari dela, gu ere harrituta gaudela, sarrera salmenta erritmoa kristona izaten ari dela, eta oraindik badago sarrerak erosteko aukera, baina nik gomendatuko nioke jendeari ez gehiegi itxoiteko. Ez dugu esango amaituko direnik, baina ez dugu bermatu ere egongo direnik uztailera bitarte. Osongi, jende asko behar da lanean aritzeko, aipatu duzue txandak eta hori guztia Euskal Herri osora zabaldu duzuela, baita kanpoaldera ere, baina horretan izen emateko aukera ere baduzu, Hore, alde batetik, aipatzen genituen aurkezpenetan, horari gara ere txandetarako jendea lortzen, ari apuntatzen gaina jende desente, eta gero ere badaukagu gure webgunean ataltxo bat destakatu dugu, txandetan non, zure izena eman behar duzun, kontaktu bat, eta zertan lagundu dezakezun, zertan lagundu nahi duzun apuntatzeko, eta hori, pixkat ideia horrekin, denon artean egiten dugun, nik uste oso ekimen polita izango dela, benetan gogoratzeko, hori da gure helburua, izango dira 96 ordu, elkartasunez jositako 96 ordu, musikaz betetako 96 ordu, eta 96 ordu horien artean eskatzen duguna jendeari 6 ordu inguruko txanda bat egitea, eta hola, benetan posible egitea jendea erantzuten ari da, eta animatzen dut jendea, honen parte izatera. Nik uste mendik urte batzutara gogoan edukiko dugun zerbait izango dela, eta denon artean bultzadatxo batekin, indar bakoitzak jartzen alduen apur batekin, hau aurrera ateratzen dugun, eta benetan zerbait errepika ezinak egiten dugun. Osan, Aitor, bukatzeko emakume taldeak bultzatzeko ere lehiaketa bat antolatu duzu, ez? Maketa lehiaketa. Hori da, guk aspaldi ikusi dugu, ez? Euskal Herrian eta musikaren munduan oroar arazo bat dagoela taula gainean, taldeen gehiengoa, edozein musika jaialditan, taldeen gehiengoa osatzen duteak gizonezkoak dira, taula gainean ikusten ditugun ehuneko handi bat gizonezkoak dira, eta hasteko Atortxurroken ere. Hau da, Atortxurroken ere arazo hori izan dugu, Atortxurroken ere urte askotan emakumeen presentzia oso txikia izan da, eta guk lilaketa honen bitartez egin nahi duguna da hori pixkat bultzatu. Bultzatu emakumeak animatu holtza gainera igotzera, eta igotzen diren emakume horiek guk ikustarazi, ez? Edo benetan mahai gainean jartzea badaudela emakume musikariak eta badaudela emakumeek osatutako taldeak. Horretarako maketa lehiaketa bat antolatu dugu, zeinetan eskatzen dugun minimoa da taldearen 50% gutxienez emakumea izatea, hortik gora den guztia guk positiboki baloratuko dugu, hau da, taldearen 100% emakumeak baldin badira guk positiboki baloratuko dugu, baina gutxienez 50% izatea. Eta horretarako ere webgunean dituzte argitalpen guztiak, baseak, nola apuntatu hor, baina gutxieneko animatzea emakumeak ere holtzara igotzea, ikustaraztea badaudela emakumeak musikariak zen badaude. Eta ea horri ere bueltatxo bat ematen diogun, eta hemendik aurrera musika jaialditan ez den 100% bakarrik emakumea, eta benetan lortzen dugun parekidetasuna ere musikara iristea, ez? Hori da. Oso, Aitor, mila esker, oso interesgarria zorionak egiten duzuen lan guztiagatik, eta ikusiko gara lakuntzan. Hori da, espero dugu gai. Mila esker. Mila esker.